Esan dizuet, saio hasieran azoka batetik bestera ibiliko ginela gaurko hemen Debagoiena saioan, eta iritsi daunea, hortxe utzi dugu, Arrasateko baserritarren azoka, eta jarretuko dugu astebukaera honetan izan diren azoka eta ekitaldiekin. Jokin berezi hartu, ongi etorri. Atzalde hon larraitz. Zu ibiltzara, batetik bestera, eta hainbat herritan, eza, konta iguzu? Bai, asteburua, mugitu da, maiatzien gazonezkero eta badatoz, ez da, bereziki betiak dien asteburuak, eta oingua maiatzeko lehen hau, ez da salbuespena izan, eta larraitz ondo iritzen bakatzu, 3 geltoki ingo ditugu, lehenengoa Bergaran ingo dugu, bigarrena Eskoriatzan eta hirugarrena Aretxabaletan. Nahiko ezberdin aldien ekimenak, baina badokienak, ezaugarri berezi bat esango dugu, ezta? Bai, eta Bergaran azoka solidarioa, oker espaldin manago. Halaxe da, Mariaren Lagundia ikastetxeak antolatzen dauena, 2018 antolatu zen lehenengo aldiz, eta aurten egisa esan behar badugu be, egoaldizak baldintzatutako izen da, eta horregatik seminarixoko arkupetan inbier izan daue, beste urte batzutan adibidez, espoloian inbier indabienen eta arrakasta handixauakin. Baina esango dugu, gobernuz kanpoko erakundiak protagonista dituen azoka solidarioa dela, aurtengoan 7 gobernuz kanpoko erakundek hartu dabela parte, tartian danka-danka, herriko danka-danka elkartia, eta baitxa Mariaren Lagundiaren FIS erakundia. Ikusi genitxuen bebai ikasliak, bigarren eskuko arropa saltzen, eta ikasbideirako dirua lortu guran bebai, egisa esan, kamara horrien esaben berba itxerik nahi zen, baina espero zaben geixau saltzia, baina, egualdixakatik, esan ederto, esan bereziki ondo urten, eta gu, arantzazu eguren irakasliakin egongitzen azoka solidario. Horren nondik norakuen berri eukitzeko. 8. urtean hasi ginen azoka solidarioa itzen, eta bertan itzen duguna da Baiarako eta Euskal Herriko ONG desberdinei deitzen geu, eta konbidapena luzatzen geu, eta apuntatzen dienak, etortzen die euren erakundaren berri ematera. Aurten apuntatu die 7 gobernuz kanpoko erakunde, tartian FIS, Mariaren Lagundiako erakundia, eta itzen debene izeten da, euren produktuen berri emon, da, puskatxat informazio euren erakundian inguruan, ez? Gizarte integrazioko ikasliape bai ipinidabe bigarren bezala esaten da, bigarren eskuko Europa salmenta ipinidabe bai, eta produktuak ekarri dabe bai saltzeko, eta bai politxe izaten da. Tian ziarbe itxin ditugu ekintza desberdinak solidaritatea lantzeko bai ikasleekin gelan, eta gero bai beste data konkretu batzutan bai, beti saiatzen gara helburu hau lantzen gure ikasleekin. Tira solidaritatea edo elkartasuna, azoka horretan, Bergaran, Eskoriatzan beste bat izan zen, han ere izan zenen, zer zuten plazan? Lora mordo bat ikusi genitxuen bertan, udaberri hasi zengo litzak ez da, lora barik, eta, Eskoriatzoko plaza goizien zier, jende desente ikusi ginen bereziki, Astroki merkatari elkarteak antolatzen daben loratu azokaren bueltan, badia urte batzuk antolatzen dauela, bereziki, bezeruei fideltasuna saritzia helburu, eta egon gitzen, Javi Altuna Astroki merkatari elkarteko kideakin, esan zuzkunez, urtero moduen Usurbilgo urtinea lorategikoak etorri ziren aurten be, danetarako lorak, bertan irudixotan ikusten dozuen moduan, eta esan zuzkunez, 400 bat landare saldu zituzten Eskoriatzako azoka berezi horretan. Loratu eguna, da egun bat, gure bezeroei ematen digu, oparitxu dugu lorak. Erosketak egiten dute, eta gero oparituen digu, lorak hona atorten dira, eta hartzen dute, kanjeatu dute lorak. 3-4 urte goiaz, eta jentia oso gustora eta itxaroten urtero hau eguna. Aldu dira lora pila bat, berak esan dago, jende pila bat ibili da, eta nik uste dut hor 400 lora oparitu dugola. Tira, 400 lora horrek esan nahi du, han egongo direla, balkoietan eta lehioetan, ez da? Dotor egongo da Eskoriatzurren honetan. Udaberrixa loratu daia Eskoriatzan, bai. Oso ondo. Tira, eta gure gaurko 3. geltokia edo Aretxabaletan, izan ere Arizmendi ikastolak izan du zer ospatu, ez da? Udaberriko jaixa ospatu daue, hau be eguraldixak baldintzatuta, neurri baten lekualdaketaren batera egin dauelako, baina Arizmendi ikastolak urteko egute gixan, gorriz markautako egunetako bada, Udaberriko jaixa, eurak esaten duzkuen moduan komunitatea loratzeko erabiltzen dabiena, aurre eta guraso, ez da? Kasu honetan, herri kirolen bueltan ibili die, hasierako ibilaldi bat baldintzatu zaben eguraldixak, eta gero hostien ikusten dugu moduan herri kirolak izen ziren protagonista. Apur bat, Oskarbi edo guzkisa urten zanien orduan txelore sokatina harrapatu genitxun, esan behar dugu, lehia bizisa ikusi ginula, eta egon gitzen ez, nire urrutia antolakuntzako kideakin apurtxo bat, komunitatea loratzia helburu da, baina beti be, lehia sanotik eta humoretik. Ikastola moruen guru hau
gure komunidadia egun honetan loratzea ikasturte guztian itxen dauen lanaren ondorio bezala. Urtero itxen dauen ibilaldia bi herrien aurten kirolak, herri kirolak indo ditugu, urdinak gorrixen kontra eta horre apurtxo bat sortu dan pike hori. Gero esaten dugu txakula inporta, baina barren-barrenien horre urteten dozku gure arrak, eta bueno, politxe izaten da umiek eta gurasoak hor jarti edanak parrilla horretan jolasien, ez? Tira ba, hortxe, pike sanoa, esan duen moduan, eta giro politxe azkenean Udaberri jai horretan. Bai, datu bat ematearen, 300 bat lagun elkartu zen gero almenen bazkaltzera, osake badie batzuk. Zerbait. Oso ondo, Jokin, mila esker, orain atxeden hartu. Eskerrik asko Arbaitz hori.